Udako faktorinak gaur goizean ekin dio. Ohikoa den bezala Toribio Etxeberria kalean. Eibar merkataritza gune irekiak eta Eibarreko udalak elkarlanean antolatuta beherapenen udako azoka honek hasiera egun bat aurreratu du. Eta asteartetik ostegunera izango da. Azoka martxan egongo da gaurtik asteartea, uztailaren 16tik, osteguna uztailaren 18ra, goizeko 10:00 arratsaldeko 8:00 arte. Izango dira 3 egun, baina aurten izan beharrean asteazkena, osteguna eta ostirala, hasiko da gaur asteartea eta izango da asteartea, osteguna eta ostirala. 26 establezimendu hartzen dute parte, 19 hemen kalean, Toribio Etxeberria kalean, beste 7 euren dendetan. Eta aukera ona izango da, beherapen onak aurkitzeko eta bebai Eibarreko dendak eta Eibarko kalea bebai bizirik egotea. Eta Kitxo Euskara Elkartea, bestalde, azokan da berriz ere. Eta Euskaraz primeran programaren bitartez, herritarren artean euskara sustatzeko jarduerak egiten diardu. Alderdi ludikoa eta euskara uztartuz erosketak egiterakoan. Zozketa ostegunean egingo da, 12:00. Virginia Pez zeharbidearen ondoan dagoen estanean bertan. Eurek nahi dutena da sustatzea euskara herritarren artean eta egingo dutena da poltsa bat eman hurbiltzen den bakoitzari. Zozketatuko da ere bale bat, Eibar merkatagune irekikoak, gastatzeko hemengo establezimenduetan, estandetan ero dendetan, eta 100 eurokoa ematen du Eibar merkatagune irekiak, eta hori zozketatuko da ostegunean guardeko 12:00, ze eurak eta kitxokoak egongo dira 10:00-etatik 12:00 arte egunero. Azokak hainbat merkataritza sektoreko produktu sorta zabala eskaintzen du. Ekipamendu pertsonaletik hasi eta etxeko produktu, kirola, dekorazioa, optika, ostaegointza, paperbintza, parafarmazia edo oparietaraino.